Bueno, guardión, onegin guztioi, inbidia pixka bat ematen ari deguzu, ez, pentsa. Gaur gurekin, herrigintza aztertzeko bost begirada ezberdin ditugu, bost ikuspegi eta bost ibilbide. Tartean, Munitzen jaiotako idazle, politologoa eta ekintzailea. Gure herria gertutik ezagutzen du eta gure prozesu politikoa zaindu egin du. Horren adibide dira berak itzulitako eta idatzitako lan ezberdinak. Gaurkoan, horren beste zalaparta eta ikusmira sortu duen La Izquierda Abertzale Acertó izango dugu aztergai. Ongi etorri, Raúl. Nire artean ere, Ezker Abertzalean ibilbide ezberdina izan duten kideak ditut. Sarai Goitia, Lekeitiarra eta Ernaiko herrigintzako arduraduna. Izar Mendiguren... de fans, badena daukazu, Sarai. Izar Mendiguren Laudioarra gazte mugimenduan ibilitakoa eta egun Aiaraldea komunikazio leioan diarduena. Joseba Garmendia, udalbiltzan ibilitakoa, saltza askoren perejila eta tartean sakantzen egitasmoan lanean diarduena. Eta azkenik Mikel Zuloaga, ibilbide luzea du Ezker Abertzalean, egun hainbat ekarpen egiten dizkio herrigintzari tartean ongi etorri errefuxiatuak ekimenean. Mila esker guztioi gurekin gaur tarte hau elkarbanatzeagatik. Raulen liburua segurazki gaur hemen gaudenon gehienak irakurri dugu. Jakin mina sortu du gure etxean. Guztion buruetan egon da non dago trampa, non dago, ez? Sorpresaz hartu dugu, ez bai gaude ohituta arrazoia kanpotik guri ematea. Eskertzekoa da eginiko lana, eta ilunpean genituen hainbat kontu argitara ekarri izana. Gezurretan ibiliko ginen, onartuko ez bagenu Ezker Abertzalea etengabe handik eta hemendik bilaketa prozesu batean dabilela, lupa eskuan begirada berriak zabaltzeko ikusmira duela. Ta gehiegi luzatu gabe, lanean hasiko gara. Gaurkoan, azpimarratu nahiko genizueke, denborak daukan garrantzia, bai, Ezker Abertzaleak beti denbora izarra izaten du. Ba, bueno, gaurkoan islariei ere esan diegu, kontrola handia izango dugula denborarekin. Hau ez da eztabaida bat, elkarrizketa moduko mainguru bat izango da, begirada ezberdinak jarriko ditugu mai gainean, ados, desadostasunak ere egongo dira, segurazki, baina jakin ezazue, ronda itxia izango dela, eta zuen parte hartzea gero maietan izango duzuela. Badakigu, asko gogo zaudetela zuen ekarpena egiteko, baina jakin ezazue gero patxadaz, zuen taldean, zuen hitzak jasoko ditugula. Eta Raúl, zurekin hasiko gara. Vamos a dar unas vueltas a la tesis que defiendes en el libro. Se ha creado en Euskal Herria un ambiente, un ecosistema favorable para el desarrollo de prácticas gramscianas, de construcción de hegemonía en el sentido gramsciano. Pero ¿no ha sido precisamente la defensa no esencialista de la identidad nacional la que ha creado esas condiciones? ¿No pueden verse la construcción comunitaria y la propia estrategia político-militar a favor de la ruptura democrática como una reacción ante el sistema de dominación de los estados? Bueno, de pronto vale la pena explicar un poco por qué me traté de acercar así. Yo creo que hoy todos nos planteamos la pregunta cómo transformar el mundo, ¿no? Porque yo creo que el siglo XX ha sido de unas estrategias revolucionarias que, bueno, que en cierto sentido fracasaron, en otro sentido también posibilitaron cosas.
Entonces yo creo que hay que preguntarse qué es el contrapoder y cómo se construye contrapoder. Y yo creo que el mundo de Podemos nos está vendiendo mucho la idea de construir hegemonía significa pues tener unas alianzas de partido, mayorías parlamentarias y buena presencia mediática. Yo creo que eso es totalmente falso. Yo creo que la hegemonía es la capacidad de una clase dominante, por lo menos así lo plantea Gramsci, de crear la convicción en la población de que el orden existente está a favor de todos, ¿no? Entonces, la contrahegemonía es pues plantear narrativas, convicciones, éticas, valores contrarios, ¿no?, a esto. Generar fisuras y bueno, sí, y eso claro que se hace en muchos campos a la vez, o sea, lo político, lo supuestamente meramente político, yo creo que es lo último donde se siente, y más que todo se siente en lo cotidiano, ¿no? De que en lo cotidiano la gente dice lo que nos cuentan de que lo que es bueno para las empresas es bueno para los obreros es mentira, ¿no? A través de los tejidos sociales cotidianos donde se ejerce la solidaridad, a través de la cultura, a través de las prácticas diarias como las fiestas, a través también de medios y narrativas, de literatura y arte, del idioma. Yo creo que todo eso son las construcciones de contrahegemonía, ¿no?, en ese sentido de contrapoder. Entonces, claro, todas las prácticas diarias que tenéis aquí en Euskal Herria están vinculados o estaban vinculados con el proyecto, con el conflicto político, ¿no?, y también con proyectos organizativos muy concretos. Pero yo creo que fue o es un poco equivocado pensar de que ha sido la existencia de esta organización y con sus estructuras la que garantizaba ese contrapoder. Yo creo que el contrapoder en Euskal Herria ha sido justamente la capacidad de construir y mantener un tejido social en un contexto totalmente desfavorable, porque todos sabemos que el neoliberalismo ha arrasado con esas estructuras solidarias, comunitarias, de clase obrera, de los pueblos campesinos. Entonces, en ese sentido, yo creo que la izquierda abertzale acertó porque fue de las pocas izquierdas europeas que supo insertarse en esas realidades locales y comunitarias. Entonces, eso ha sido un poco la idea de por qué lo planteaba eso del enfoque, ¿no?, de la hegemonía y de lo comunitario. Bueno, evidentemente estas prácticas estaban vinculadas a un cierto ciclo y una cierta estructura de un conflicto y de ciertas organizaciones, pero yo creo que no hay que caer ahora en depresiones, sino reconocer lo mucho que se ha construido en ese espacio y sobre todo no dejar pasarlo al segundo plano, ¿no? Yo creo que es esencial o es crucial para una izquierda que está en las instituciones saber mantener un centro gravitacional por fuera de las instituciones. Y esto antes, pues el conflicto mismo y la existencia de una lucha armada de pronto lo necesariamente llevó a esto, ¿no?, de que uno, por la ilegalización y todo, estaba medio afuera de las instituciones cuando estaba adentro también. Ahora yo creo que esto hay que tenerlo, cuidarlo de manera mucho más consciente, ¿no?, de que lo extrainstitucional realmente hay que entenderlo como las construcciones populares de tejido social, comunitario, cotidiano. Entonces, a mí estaba mirando con mucho interés y con mucho, también me gustaba mucho ver los proyectos que se presentaban. Y yo creo que además de eso, para que nosotros no seamos complementarios de forma, digamos, cultural a lo existente, porque eso también siempre es un peligro, montas un centro sociocultural y pues la alcaldía, incluso el ayuntamiento, incluso le gusta porque es un poco menos gastos para ellos y un poco más colorado el pueblo. Para que no sea esto, yo creo que siempre hay que preguntarse dónde está, cómo se enmarca este proyecto concreto que desarrollamos en lo local en una estrategia de poder popular, de contrapoder. ¿En qué sentido cuestiona lo existente? ¿En qué sentido puede aportar a profundizar esas fisuras en el cuento
hegemónico, ¿no? Oficial. Bueno, yo creo que eso es como el concepto o la idea principal del libro, ¿no? De insistir en esas prácticas diarias y leerlas no solamente como enriquecedoras, sino también leerlas desde una perspectiva antagónica, ¿no? En contra del sistema, en contra del poder existente y entender que el poder popular necesariamente, el poder popular subalterno necesariamente se construye desde prácticas muy pequeñas, multitudinarias, ¿no? Y con esa percepción de pronto también valorar más lo que se ha hecho, porque yo creo que habéis hecho bastante y mucho podría aprender la izquierda europea de lo que habéis hecho aquí en los últimos 40 años. Ahí, bueno, no sé, de pronto no contesto claramente la pregunta que me colocaste, que me pusiste al principio, porque me dijiste, ¿esto tenía que ver con el conflicto? Claro, evidentemente tenía que ver con el conflicto, evidentemente también tenía que ver con la narrativa que somos un pueblo, pero yo creo que también para acercar gente que de pronto no se percibe en primer lugar como vasca o vasco, es muy importante demostrar también el otro lado, que más de ser una expresión de un pueblo o de una nación reprimida, ha sido una práctica a veces ni siquiera muy consciente de una izquierda transformadora y pues una práctica de la que también muchos pueden aprender que no se consideran vascos y vascas, ¿no? Porque esta forma de cómo construir tejido social para cualquiera que cuestiona el capitalismo debe ser muy interesante y es un aporte riquísimo. Qué ricasco. Liburuan aipatzen du eta azpimarratu ere, ezker abertzaleak eraikitzen lagundu duenaren kontzientzia ez duela. Azken hamarkadetan sortutakoa balioan jarri behar dugula. Honekin batera, beste ideia bat mahaigaineratzen du ere bai. Gure autosufizientziara jo dugula egunerokotasunean, gure herriko errealitate batzuk alboan utziz. Edo kontuan hartu gabe lan eginez. Nola ikusten duzu, Mikel? Bueno, benago, Raúl, eskerrik asko, kriston bidaia egin dugu zugaz, liburuarekin, eta, bueno, eskerrik asko. Pero tengo, aunque en su mayoría estoy de acuerdo, reconozco que algo me perturba en el libro. Igual como dices ahí, no soy consciente de lo que hemos hecho. Pero puede ser también que viendo en el tiempo hemos perdido muchas oportunidades. Muchas veces he visto el momento, la oportunidad, y eso es fundamental en la lucha ideológica, la lucha política. Cuando se te pasa el arroz, es muy difícil decir, desecho y hago uno nuevo, sino que lo intentas corregir, ese arroz. Vas echando mezclas, otras cosas, etcétera, etcétera. Es verdad que en el fragor de la batalla muchas veces en lo inmediato no ves las realidades y hace falta una distancia para ver eso, ¿no? Pero puede ser también que el espacio comunitario que planteas en el libro lo vea lejano en el tiempo. Son cosas que pasaron, pero que no están en la inmediatez, no están ahora funcionando. Puede ser también que sean islas perdidas, como Leiza u otros pueblos, no se ve gente del Arrabecho y otra serie de pueblos. Y puede ser también momentos concretos que sí estoy de acuerdo con el tema de las fiestas, u otra serie de momentos. Pero el espacio comunitario en Euskal Herria para mí se perdió cuando faltaron las ideas para interpretar una sociedad muy, muy compleja. Nos estaban forzando un modelo de vida donde el dominio del mercado y de las tecnociencias, estaban creando una nueva comunidad. Y nosotros no nos estábamos dando cuenta.
Ahora Raúl, con cierta ironía, la vida comunitaria la hacemos en los centros comerciales. Boteamos en los centros comerciales. Y aunque esto es una broma, sí es verdad que, desde mi punto de vista, es curioso cómo estamos dispuestos a dar la vida por la independencia, pero somos incapaces de salirnos de un gran centro comercial que es, a la postre, que es el que mayor atentado crea contra la soberanía, no solamente de nuestro pueblo, sino de los otros pueblos también. Las transnacionales expolian en aquellos pueblos sus recursos y su tierra para traerlo para que nosotros lo consumamos. La capacidad de mutación del sistema hace que hoy, lo que hoy es alternativo, mañana se convierta en moda. Bio, ecología, banca ética, etcétera, etcétera. La BBK dentro de poco sacará banca ética, etcétera, etcétera. Cuando hemos hecho el camino, cuando hemos desbrozado el camino, esa vida comunitaria, cuando ese movimiento social ha desbrozado el camino, ellos se lo apropian de ese camino. Y nosotros tenemos que seguir avanzando en otros procesos, ¿no? Una continua mutuación de su lenguaje y su forma de transformar la reivindicación popular en algo insustancial, anecdótico, nos desmoviliza, nos atrapa y impide, al final, el cambio popular, el cambio sustancial. El orden burgués nos ha arrebatado la calle y esto es fundamental. La calle es fundamental para la vida comunitaria. El orden burgués nos ha arrebatado la calle. Y no digo, son bobadas, se prohíbe jugar al balón, se prohíbe colgar la ropa, salir en casa en bata para echar la basura está mal visto. No se puede compartir un calderete en la calle sin pedir permiso. Joder, no hablemos de una manifestación. Hacer una manifestación sin permiso ahora es imposible. No nos atrevemos. Nos llevan a las aceras. Y hasta poner pancartas o hacer un graffiti afean la ciudad. Y van creando un orden que nos van acomodando a sus cortesías continuamente. Un orden burgués que hace que la vida comunitaria empiece a perder su poder, su capacidad de movimiento. Las calles se vacían y los hipermercados se llenan, y eso lo sabemos todos en este país. Las calles se vacían, los hipermercados se llenan. Somos consumidores en vez de ciudadanos, y la ciudadanía es la parte fundamental de la vida comunitaria. A terminar, quiero hacer aquí una referencia fundamental que yo creo que no lo trata suficientemente en el libro. Es una referencia porque quiero hacer una salvedad y es el feminismo vasco. Para mí es esa ínsula referencial que pone el énfasis en devolver la resistencia a la calle, a la naturalidad, a la vitalidad, a la espontaneidad, al lado primario de la calle, a su lado lúdico y salvaje. No sé más. Raúlek bere hitzartzean bizitza komunitarioaren aberastasuna mahaigaineratu du. Europako bakarretakoa dela dio. Ezker Abertzaleak honetan zeresan handia dauka. Gazte begirada bat eman nahiean, nola ikusten duzu, Izar? Bai, bueno, nik bai ikusten dudana, bada, hainbat espazio, gaztetzeak adibidez, ez? Sortu izan badira, hainbatean badela, bai Ezkerra Abertzaleko erakundeek edo eta pertsonek azpimarratu nahiko nuke, pertsonak garelako herrigintza egiten dugunak, ondorioz politika egiten dugunak ere bai, horre gure konpromisoa agertu izan dugulako, ez? Bai, gogo eta egitarakoan konturatu nahi zena hainbat konplexu ditugula. Niko sarriakoat gu bagarela nor eta bagarela gai. Baina bidean hasten zaigula nor garen, ez, konplexuekin bizi garela.
Eta nik onartzen dut, nik ere nire konplexuak izan dituala askotan, ere bai, ba, agertzeakoan ze ekarpen egingo dute, ez esate baterako, ba, maien guru honetan. Uste dut politika hitz egitera ohituta edo politika entzutera ohituta gaudela, baina politika egitea batzutan ez dugula balioan jartzen. Eta zentzu horretan, ez, ba, sarri entzun izan dut nik behintzat tabernetan edo nire inguru hurbilean, ez, ba, ezkerra bertzalea krisian gaudela, eta nik uste dut, ez gara lagunerokan kontziente egiten dugun lan guztiaren eraginaz eta duen balioaz. Egia da, ados nago, Mikel, ba, jendarte asko aldatu duela, azken urtetan, ba, gero eta individualistagoa da, kontsumistagoa, gauza horiek ikusten ditugu, bai, konplexuagoa da, eta egia da, korrontearen kontrari garela igeri. Baina behin gogoan dut, taberna bateko komunan zeran irakurri nuen, ba, korrontearen alde doan arraina hilda dagoela, ez? Eta uste dut, ba, ezkerra bertzalea galduta dagoela dioten bakoitzean gauzak edo behintzat ba, zenbait gauza ondo egiten ari garelako dela. Euskal Gatazka hitz egiten dutenean nazio baten existentziari dela mai gaineratzen. Eta nahiz eta gure inpresioa barrutik txikitzen edo txikituak edo zaztat desgaztearen izan, ba, benetan adierazten duela, ba, bagarela, ba, helen nio nahez, bagarela nor, bagarela gai eta mugimendu indartzu bat garela eta aurrera goazen herri bat. Bai ere bai iruditzen zaidala, askotan ez, ba, auzo kritikan zentratzen garela, beti ba, albokoa jo eske hau, ez, ba, kaka bat da edo jo gainberan gaude eta autokritika pizkatxo bat ahaztuta izaten dugula, ez? Eta zentzu horretan, ba, ekarpena egita gustatuko litzaidake, ba, norbanako eta talde horok egiten duen lana ikusi, elkarren gandik ikasi, eta erregintzan emandako aurrera pauso ez jabetzeko. Ba, nik zorionez, nire ogibideagatik komunikazioan egiten dut lan, ba, proiektu komunikatibo batean, eta egunerokoan ikusten ditut, herrian herri eta Euskal Herri mailan ba, beste komunikabide batzuei esker, ba, ematen diren, eraikitzen diren, alternatibak, eta iruditzen zait, zorionok garela herri honetan, ezkerra bertzaleak jendartera eta garaira moldatzeko gaitasuna eta borondatea beti izan duela, beste eztabaida badia da ea zenbaterainoko eraginkortasuna lortu dugun. Hori, ba, digestioa egiteko, ba, beste ogiko eskor bat da, ez? Baina, joe, ba, kanpo krisiaz asko hitz egin dugu, barne krisiaz ere hitz egin dugu, hau da, militantzia eta konpromisoa ulertuta bizitzeko modua aldatu denetik, guk ere bai, gure baitan aldatu behar dugula ulertu dugu, eta gure burua ez baian jartzen dugun unetik, uste dut aurrera goazela, eta hori ez dugu laztu behar. Horregatik, ba, naiz eta Rabuleko zondo liburu batean jaso ez, ba, nik uste dut, eta azpimarratu nahiko nukena da, ezkerra bertzaleak erakutsetako indarra ausardia eta gaitasuna, atzera begiratzen jartzen baldin bagara ez dela, ez liburu batean, ez ehun liburutan kabitzen. Zenbat erakunde, alderdi, sortu ditu, edo jendarteratu ditu ezkerra bertzaleak, ez? Zarekadak egon dira, ilegalizazioak egon dira, isunak egon dira. Hori ez da proiektu politiko sendo bat dugunaren adierazle? Zenbat gazte independentista egon dira kartzela zulozikin batean, estatua zulora eramatea saiestearren, ez? Edo feminismora etorrita, ba, bere garaian egizan sortu zen, ezkerra bertzaleko erakunde ezberdinak prozesu feministetan murgilduta daude, ezkerra bertzaleko emakumen topaketak ere egin ziren, ze mugimendu politiko da gai, sistema patriarkatu batean, emakume bertzaleen topaketak antolatuta 500 emakume asterisko elkartzeko. Edo Euskal Gatazkaren hasio hartan kokatu izan da, ez? Hor daude bakearen artizauak, hor daude ba, munduko beste bake prozesu batzuetan ordezkaritza eta egon denean, ez? Askapenak ere egiten duen lana hor dago. Egunerokoan hainbat eremutan sekulako lana egiten da eta iruditzen zait ez dugu gutxi ezten, baina ez dugula balioan jartzen. Eta zentzu horretan norbanako bezala ere bai, ba eragiten digula eraldatzeko daukagun gaitasuna gutxitzean. Mila adibide botan itzazke, mila praktika komunitario, ba ez dakit euskararekin, ba hor dago hasi Euskal Herrian euskaraz ez batetik, edo aisialdian Euskal Udalekoak bezalako proiektuak, edo hezkuntzan Lonceren aurkako plataformak, ikasle mugimenduak, Euskal Unibertsitateak, zenba gaztetze auzo edo herri komunitario, izan lakabe, errekale hor bat, ez, eratu dira autogestiotik herri bat kudeatzera, ez, errekale hor bat, da, espazio bat bere buruaren jabe dena, beraz. Herri edo auzo bat bere jabe izaten baldin badu, ba, estatu batez. Eta zorionez gaur ere izan ikusi da, 20 praktika ikusi ditugu, 20 proiektu, hementxe espazio txiki honetan.
alternatiba dituen herri bat gara, alternatibak ez bakarrik izan, baizik eta aurrera eramaten dituena, eta zentzu hortan sekulako aberastasuna daukagula irut zait, noski gure gabeziak ere baditugula. Baina, bueno, ba, horien inguruan hausnartzeko ere uste dut, gaitasunak ere badaudela eta horretan ari dela, hainbatean. Orduan, ba, botera zirikatzea garrantzitsua iruditzen zait, ados nago ere, ba, Raulek aipatzen zuen bezala ez, kontraboterea ere bagarela, eta eske argi dago, ez dakindi batzutan gazte bezala, argi ikusten dut, boterea eta sistema kolokan jartzen duena beti egongo da etzaiaren begitan. Eta injustiziak plazaratzen dituena ere bai, mila adibide bota ditzazket berri hori, Baltzazuko gazteak, errearriatzi olaria ere bai, kartzelan dago, bihar, Julen Amurrieko gazte bat, rotulki batekin pindaketa egiteagatik, urte bete eramango dute kartzelara. Zan, biztan da, gaitasuna badugula, bizirik gaudela, eta aurrera goazela. Beste gauza bat da, ea nahi dugun erritmoan goazen. Baina, bueno, apiskanaka uste dut bidea ingo dugula. Eta garrantzitsua iruditzen zait, komunikazioa oso importanta dela, bai imaginario kolektiboa eraikitzeko, eta egiten dena komunikatu ezik, ba, bigarren edo zortzigarren plano batean geratzen dela. Beraz, ba, uste dut, ba, errigintza egiterakoan hori ere komunikazioa oso aintzat hartu behar dugula. Bueno. Aurrera goaz, mugimendu instituzionalen eta alderdi mugimenduen zinak aipatzen ditu Raulek bere liburuan. Ezkera bertzaleak bere ibilbidean zehar borroka molde ezberdinak ondo kombinatu dituela eta estrategia aldaketaren ondorengo urteak segurtasun gutxirekin egiten dituela dio ere bai. Ados al zaude, Joseba? Bueno, berez, horre, bueno, lengua egunon, horre bi galdera daude, eta orduan ez dute morarik biak erantzuteko, zeke lehenengo erantzungo dut, eta bigarrena gero de tartea balita dago ba, aportatzeko egingo dut. Lehenengoa daia borroka molde ezberdinekin kombinazioan asmatu egin degun, eta nik ideia orokorrean ados nago, baina formulazioarekin nabardura bat egingo dut. Orduan, Raulek esaten duen tesia baieztatzeko, nik uste egin behar deguna da Iñigo Errejonek Argentinako aldizkari bati egin dior azken elkarrizketan dioena, eta irakurriko dizuet ze oso adierazgarria da ulertzeko nolaino gai izan garen historikoki ezkerrak daukan erronka bati aurre egiteko eta gainera honik ateratzeko. Bere hitzetan honela dio. Las formas más ricas de experimentación, de multiplicación y de creación de ideas nuevas surgen de afuera del partido político, casi siempre, porque los partidos están atrapados en una pelea coyuntural y mediática en el día a día. Entonces hay luchas que no podemos dar, o porque no tenemos tiempo, o porque no podemos trabajar con el largo plazo. Podemos está en una superficialidad y coyunturalismo permanente que nos incapacita para hacer algunas tareas que son imprescindibles para el cambio político. Esas las tiene que desarrollar el movimiento popular. Las tareas de un movimiento popular son más amplias y de más recorrido. Es como si hubiera dos carriles. Uno de la batalla inmediata, mediática, institucional y electoral que nosotros libramos sobre los temas que queremos ganar y un carril más largo de educación política, de estructuración en el territorio y de una batalla cultural para que temas que hoy parecen una locura, mañana sean muy razonables. Son tareas diferentes y nosotros no podemos cumplir con ambas. Nosotros no podemos cumplir con ambas. Ezkerra bertzaleak edo Euskal Herriko ezkerrak zerbait demostratu balin badu, bi karril horiek batera eraman daitezkela. Eta nik uste dut, zentzu horretan, Raulek agerian uzten duela, ba, daukagun neurri batetan, daukagun virtualidade bat edo egin degun experimento edo praktika positibo bat. Hori alde batetik, bigarrenik, jamardurak. Ni ez nago ados, esaten dugunean, edo dut uste zuzena denik esatea, borroka molde ezberdinen artean kombinazioan asmatu egin degula. Neretzako ezkerra bertzaleak edo ezkerraren, Euskal Herriko ezkerraren
historia zerbitetan asmatu balin badu, da gai izan dela esparru oso ezberdinetan lana egiteko lan molde ezberdinekin. Osa, nik ezberdintzen ditut esparruak eta moldeak. Nire, osa, esparruak izan daitezke feminismoan, izan daiteke auzogintzan, izan daiteke garapen endogenoan, izan daiteke politika industrialean, izan daiteke arlo instituzionalean, osa, daude esparru ezberdinak eta problematika ezberdinei aurre eta erantzun nahi izatea. Sensibilitatea izan du oso problematika ezberdinak jaso ahal izateko. Utopia, neurri batetan, kaleidoskopikoki edo dimentsio ezberdinak lantzeko eta barneratzeko eta proposamenak egiteko eta inkluso hor ba, mugimenduak eta sortzeko. Ora, nire ustez akats bat dago eta nik uste hori sufritzen ari garela momentu honetan eta da nahazten dugula borroka moldeak. Eta niretzako borroka moldeak neurri batetan bihurtu ditugu ez bitarteko baizik eta helburu. Eta horretan daukagu sekulako akatsa. Eta bi adibide jarriko ditut, bat, sortu zenean zegoen borroka instituzionalaren arduraduna, masa borrokaren arduraduna eta borroka ideologikoaren arduraduna. Zuk organikoki sortzen baldin badituzu batzordeak eta egiturak batzuk funtzioetarako direla bitartekoak ez helburuak justifikatu behar duzu hori alimentatu egin behar duzu, elikatu egin behar duzu. Eta ordan logikoa da, ordan logika helburua zer da, gero eta manifa gehiago egitea. Gero eta borroka instituzional hobeago egitea, gero eta borroka ideologikoa egitea. Eta nik uste, gizki planteatuta dagoela kontua. Hori da bat, bigarrena, horien dela urte batzuk, denok desanimatuta eta depresio batetan gaudela, entzuten ziren, eske mugimenduen, mobilizazioen zikoa bera egindu, jetxi eginda, urtarrilean egiten dugun manifestazioa presoen alde ba, jende gutxiagoa joan da, depresioz jota gaude. Eta zera konturatzen, gure helburuetan sekulako aurrera pausoak eman ditugula. Edo ez dugu baloratzen, behar den neurrian, eta bestea, baino askoz ere garrantzitsuagoa dena, Nafarroan emanen aldaketan. Edo Lapurdin baixa Nafarroan eta Xuberoan eman den instituzionalizazioa. Historian, bueno, azkeneko 200 urteetan lehenengo aldiz eman dana. Eta ez dugu baloratzen hori. Baloratzen duguna da, ez mobilizazioetara jende gutxiago dihoa. Ordan, nire ustez dagoen akatsetako bat da, hau da, jartzen baldin baditugu morroka moldeak helburu bezala, hortik sortzen dira akats larri batzuk, eta ni batzuk identifikatu ditut. Lehenengoa? Ba, identifikazioak azkar-azkar, bale? Bai, bale. Prozesu eraldatzen ebaluazioa, helburu programatiko batzuen arabera egin beharrean, egiten dugu greba mobilizazio, desobedientzia praktika eta asistentziaren arabera. Kopuru asko balin badago, orduan ondo goaz. Mobilizazio asko balin badago, ondo goaz. Markatu, hori ez da horrela. Gainera, mugimendu mobilizazioa ziklikoa dira, batzutan gora dago eta batzutan bera dago. Bigarrenan, transformazioaren edo irautzaren epika lan moldeen edo borroka moldeen arabera erekitzen dugu. Erabiki behar denean proiektuaren inguruan, ez lan moldeen inguruan. Gero, daude lan molde batzuk ez dira ikusgarriak. Ezin daiteke zenbatu, udalbitzak egin zuen lan eta egiten ari den lana nola kuantifikatzen da. Gure analizietan, gure ebaluazioetan nola barneratzen dugu. Udaletxek emakumeen bortizkeriaren kontra egiten duten asistentzia lana nola baloratzen dugu. Garrantzia ematen diogu horri? Gero dago perbertsio bat, eta hori adibidez desobedientziarekin ikusten dut. Derrepentean hartu dugu ez desobedientzia bultzatu behar degula. Eta orduan ez tabi da desobedientzia egin behar degula. Bai, baina ez da hobe planteatzen lehenengo ze helburun ditugun sektorialak edo globalak izan, eta gero helburu horiek lortzeko ea ze lan moldeak erabiltzen ditugu. Zegartzen malin badugu, helburu bezala desobedientzia bi behar degu, hori tresna bada. Bai? Gero, bueno, pentsamendu simplista, binario, sasipuristak, eta horrelako espazioak oxigenatzen du. Gero, sortzen du espazio sozial eta espazio instituzionalistaren artean dauden kontraesanak, beti daudenak, baina kontraesan horiek bihurtzen ditu oposaketa natural intrinseko batetan izango baliz bezala. Eta barkatu, bien artean osagarritasun, kontraesan baino osagarritasun esperientzia garrantzitsuagoa dira. Eta gainera, ulertu behar dugu, daudela mugimendu sozial batzuk,
retrogradoak dira. Edo atzerakoia dira, adibidez, Gipuzkoan antezazaren kontra PNV-ek eta beste alderdi batzuek bideratutako mugimendua, hori mugimendu soziala zan. Eta mugimendu sozializateagatik berez ez dugu hartu behar zentzu positiboan. Beste adibide bat, pobreziren aurkako borroka, pobreziren aurkako asistentzia, eskema guztia, Jaurlaritzak aurrera ematen duena, eta bar, hori ez da mugimendu sozializatik sortu, hori instituzionaletan, arlo instituzionalean sortu zen. Bueno, Joseba, bai. Ja bigarren txandarako utziko ditugu zure urrengo ekarpenak, vale. Bale? Jarraituko dugu. Bueno, eta liburuan... Txalo. Liburuko pasarte bat ekarriko dugu gogora. Seguirá siendo una tarea principal de la izquierda, tanto vasca como global, criticar el estado de las cosas, la ideología, las instituciones y los modos de vida prevalecientes. Pero esta actitud no debe alejarla tanto de la realidad de las mayorías que se convierta en irrelevante. El arte constará de criticar el sistema político y sus instituciones, sin desaprovechar las posibilidades de transformación conquistadas. Zer diozu, sarai honen inguruan? Bale, nik. Bai. Nik lehenik eta behin kontuat eta emango dut erantzuna ulertu dudanetik, baina eskertuko nuke noizbait gaitasuna duen norbaitek liburua euskarara itzuliko balu eta orduan preste egongo nintzateke bigarren mahai inguru bat egiteko. Aipatzen denez, bueno, nik baieztapen honetan edo, bueno, esan aldi honetan bi baieztapen edo bi ideia nagusi desberdintzen ditut, ez? Alde batetik kokatzen du eta aipatzen du kritikatzea edo el estado de las cosas deitzen den hori edo bueno, jendartean egonkortutako ideia hegemoniko horiek kritikatu beharko lituzkeela eskerrak eta bigarren ideia apurtxoa litzake sistemak berak eskaintzen dituen zirrikituak aprobetxatuz, bueno, zirrikitu horiek edo sistemak eskaintzen dituen botere espazio horiek geure ganatzea hortik egin daiteken eraldaketa indartzeko, ez? Kritika aipatzen duenean, kritikari dagokionean. Noski kritikatzea lehentasunezko lana izan behar dela eskerraren esparruan, beharrezkoa delako mai gainean izatea nork zer eta nola zapaltzen gaituen, zeintzuk diren horrek esartzen dituen mugak eta oztopoak, baina dakigunez eta urte luzez ikasi dugunez kritikak kritikatzeagatik ez du ezertarako balio. Kritikari eskutik lotuta joan behar zaio alternatiba bat edo jendearentzako eskaintza bat muga eta oztopo horiek gainditzeko eta alternatibak diodanean jendartearentzako alternatibak bi norabidetan bereizten ditut. Alde batetik eta testuan aipatzen denez sistemak berak eskaintzen dituen zirrikituak erabiliz botere esparru horietan, baina niretzat bigarrena askoz garrantzitsuagoa da, hau da. Sistemak eskaintzen dituen botere espazioek berez muga batzuk dituzte sistemak berak gure etsaia den horrek eskaintzen duelako espazio hori hortaz. Ezinezkoa da espazio horretatik jendarteak dituen behar guztiak asetzeko bitartekoak jartzea. Alternatiben bigarren norabide hori beraz litzateke kalean eta jendeak beren buruari, beren burua antolatuz kidogun artean, eskaintzea bitarteko batzuk behar horiei erantzuteko. Hortaz, zein da Ezker Abertzalearen lana edo datorren erronka ikuspegi honetan, ez? Ezker Abertzalearen lana da bitarteko horiek eskaintzea jendeari antolatzeko, jendea kontzientziatzeko, bitartekoak, proiektuak, eredu berriak mahai gainean jartzea. Eta proiektu edo eredu horiek auzolanean, autogestioan eta elkartasun sareetan oinarrituak izatea. Guk gure beharrak mahai gainean ipini eta gure artean nola azetuko ditugun pentsatu eta gauzatu ahal izateko. Eta guzti horretan uste dut gazteon papera bereziki garrantzitsua dela. Gure ardura baita etorkizunean zerbait aldatu nahi baldin badugu gaur egungo gazterian edo belaunaldi oso bat politizatu eta kontzientziatzea honen inguruan. Zein litzake terminologia burujabetza, ez? Guk geure erabakiak hartzea eta gauzatu ahal izatea eta ideia horren inguruan antolatu beharko genuke datorren belaunaldia.
Hala ere, uste dut beharrezkoa dela, ez? Formula berriak pentsatzera goazen honetan jendea aktibatu eta kontzientziatzeko eta eredu berrien baitan bizializateko beharrezkoa dela atzera begiratzea eta ezkerrabertzalea gazteoi utzi hainbat herentzia politiko hainbat utzi dizkigu, baina ekarpen nagusienetako bat agian hori da, ez? Momentu bakoitza aztertu eta unean une dauzkagun beharren aurrean nola antolatu, zer esan eta zer egingo dugun aztertzeko gaitasun hori eskaini dugu ezkerrabertzaleak eta uste dut gaur egun mahai gainean dagoen erronka nagusia dela eta atzera begiratuz eta irakaspen horiek ateraz ulertu eta onartu behar dugula gaurtik aurrera ezkerrabertzalea ez dela protagonista izan behar. Hau da, hor egon behar gara, kritikatu behar dugu, zeru muga bat kokatu behar dugu eta mahai gainean ipini behar dugu, baina herriari bitartekoak eskaini behar dizkiogu gurekin batera pausuak aurrera eman ditzan. Herria bilakatu behar dugu prozesu honen aktore edo motor. Eta nola egiten da hau, eta horretan gabiltza eta hainbat buelta ematen dizkiogu. Uste dut beharrezkoa dela ezkerrabertzaleko militante inguru edo komunitate guzti horrek barneratzea herrigintzan oinarritutako militantzia kultura bat garatu behar duela. Proiektu alternatiboak asmatzen eta gauzatzen ausartu behar gara hau da. Pentsatzen aritu beharrean, pausua eman, sortu eta horrekin batera beldurri gabe, hainbat esparrutan, izan elikagura burujabetzarekin, izan euskararekin, izan lanarekin, izan babesareak sortu, prekaritatea salatu, proiektu komunikatibo berriak eraiki, ohiko komunikabideek espazio hori ikusten ez dutelako, bueno, hainbat proiektu sortu behar ditugula eta inertzia hori hartu behar dugula militant gisa. Horrela, jendearen beharrak eraldatzeko espazioak eskaintzen baditugu, sortuko dugulako kultura politiko berri bat erregintzan oinarritutako eta jendeak beren beharrak, beharrei erantzuteko formulak ikusten baldin baditu, batuko delako gugana eta gurekin batera kokatuko delako kritikatzen dugun guzti horren aurrean gurekin batu eta aurrera egiteko. Orduan, labur, ondorioa, gai izan behar gara erregintza jarduera potente bat eta indartsu bat eta aberats bat gauzatzeko eta horrekin batera jendearekin konektatzeko termino eraldatzaileetan betiari aurrera pausuak egiteko eta zeru mugara gerozta gehiago hurbiltzen joateko. Bueno, ba, Saraike... Araik aipatu moduan, ez, urratsak emateko garaia da, baina Raul Zelikek liburuan esaten du Europako Ezkerreko proposamen ezberdinek udalgintzan arreta berezia jartzen ari direla eta liburuan ezkerabertzaleak horren bueltan aitzindaritzat jotzen du. Aldiz, azken boladan, susmoa edo pertsepzioa badugu, kupek egiten duenak gurean arreta gehiago sortzen duela benetan gure herrietan egiten duguna baino. Nola ikusten duzu hori izar eta zein da zure aburuz udalgintzak herrigintzari datozen urteetan egin beharreko ekarpena? Bueno, galdera zabala da ez, eta erantzunak bat baino gehiago. Pizkatze bat kokatzearen egia da, ba, beti ikusten dela errezago, kanpokoaren ona gure baino, ez, gure etzekoa baino. Eta azken aldian, nik behintzat zentzazioa dut, ez, ba, inguruan Kataluniari begira on garela, hemengo aukerak eta ditugun egoerak egunerokoan, ba, bigarren maila batean itzita, ez. Ba, Katalunia aurrera doa eta guzer, gu geldi gaude, zentzazio hori. Nire ustez horren ondoria da, ba, herriak ekintzak behar dituela, pausoak behar ditu, ibilbidea ikustea behar du, behintzat ikusi, gero beharko dugu denbora, baldintza politikoak, sozialak, sortzea, aktibatzea, horra iristeko, baina behintzat bidea ikustea bai garrantzitsua iruditzen zaiala. Ere uste dut, kupen arrakastaren atzean badagola, bere diskurtsoa, bere posizio politikoa sozializatzen asmatu duela, jakin duela, hor daude bez, ba, mambo bezalako kanpaina komunikatiboak, eta bueno, ba, horren emaitza edo usta izan dela, ba,
askotan referentzia gehiago hartu duela Ezkerra Abertzalean, azken aldian Kupek, Ezkerra Abertzaleak berak baino. Argi dago Euskal Herria eta Katalunia norabide berean bai, baina errealitate ezberdina dituzten bi herri direla, eta etorkizunan ere bi herria aitortu izatea nahi dugula, baina nik uste dut hortik irakaspen gisa hartu behar dugula, ba, Kupe Katalunian funtzionatu duen bezala, Ezkerra Abertzalea gure eremuan ere artikulatzen, ez? Jendeak bere sentitzen Ezkerra Abertzalea eta ba, Kupek bezala, ez? Ba, berri goazen kaleak hartzera eta kalean emango dugu erantzuna eta ez ba, kontzeptu, ez? Edo hiztegi politikotan bakarrik. Zentzu horretan, ba, alkaterik onena herria, ez? Askotan esan dugu, ba, teoria polita baina praktika ez da inerreza, ez? Hor nire ustez, ba, herrigintzaren babesa ezinbestekoa da instituzioetan politika ezberdinak garatzeko, eta uste dut guri ere badagokigula, norbanako bezala autokritika egitea, ez? Behintzat ni Laudiokoa naiz, eta ba, Laudion ez dakitzen bat boska izan zituen bilduk, 2000 inguru, eta bilduren asamblea batean instituzioetan zenbat pertsona elkartzen dira, 15, 20 bat, uste dut ez dugula, bueno, ba, oinarriak behar edo egorak eskatzen duen bezala batzutan erantzun, eta udalgintzako proiektuaren ardura osoa ezin dugula instituzioen gain utzi, elkarlan bat eman behar dela. Eta zentzu horretan, ba, bai udalgintza eta baita herrigintza zubi hori lotzea dagokigula garai honetan. Berriro ere komunikaziora nator, ba, horretarako ezinbestekoa iruditzen zaidalako komunikazioan asmatzea. Egiten dugunak ez du balio baldin eta jenderen gana ez baldin bagara iristen. Ez baldin bagara iristen, bilatu beharko ditugu erreferentzialtasun hori hartzeko bide edo tresna edo molde berriak. Eta uste dute ere bai, ba, zurrunbilo guzti honetan, ba, positiboki edo txamponaren alde positiboa ere ba, mai gaineratu behar dugula, Ezkerra Abertzaleak ere ba, pila bate baliabide eta dinamika jarritu elako abian, hor dago udalbiltza bat, ez, edo herrien arteko aliantzak euskararekin UEMA bezalako beste erakunde bat, eta, bueno, zentzu horretan, hitzartzea amaitzeko bi ardatzen egin konituzke aipatu, bat, zer eman beharko lioken herrientzak udalgintzari, ba, konfiantza, implikazio eta babesa uste du direla irukiaren ertz edo punta nagusiak, eta, bueno, herrigintza baldin bada, amesten dugun Euskal Herria, edo herria, eraikitzeko alorra isla izan behar du horrek udaletzetan ere bai. Eta herritar guztien gana iristeraiko tresna dira udalak, beraz, uste dut espazio hori ere bai, ba, bien artean elikatu beharrekoa dela. Zein da horren alde txarra? Ba, askotan, gertuago bizi dela, gertuagokoa da, herrigintza bera, udalgintza, baino ez instituzioa normalean edo udala igual pareten artean gehiago kokatu liteke jendarte ikuspegitik ezakide ez da komunikatzeko hain erreza. Eta uste dut, aldatzeko gogoa, ilusioa, babesa, motivazioa, hartu emana bera eta aktibazioa dela herrigintzak eman behar diona udalgintzari. Eta alderantziz, instituzioek herrigintzari zer eman diezai oketen, ba, eragileen jardun aurrera eramateko ba, laguntzak, baliabide ezberdinak ladueke hor, herrigintza instituzioetan ordezkatzeko foro edo dinamika berriak behar direla batzutan iruditzen zaitez, ba, ohiko formak, ez dakit gaur egun ja modan edo agertuta ezote dauden, ez? Berdintasun batzorde bat deitzeagatik ez duzu jendarte parekide bateraikiko horrekin bakarrik. Ordan uste dut horrek jauziak eman behar direla, instituzioak eta herrigintzak elkarrekin joan behar dute, herria eraikitzeko ezinbesteko tresna direlako biak, batak besteak gabe nekez egingo duelako ba, nazio edo herri eraikuntza. Eta uste dut, ba, testuinguruak ala eskatuko digulako ez, ba, 2019an kasu, hauteskundeak kolokan edo erdian sartzen direnean, ba, bai, herri programak edo proiektuak osatzeko elkarlana ezinbesteko izango dela, baina baita ere ba, zerrendak osatzean herrigintzako jende aktiboaren arrantza egiten denean, ba, kontu zibiltzarena ba, zulo batek bestea ere bestean zuloa eragin lezakelako eta ba, bai borobiltzeko edo bueno, ba, ideia uizteko bai plazartu nahiko nuke kezka bat, ez? Ta zein den nire ustez horre ikusten dudan arazorik handina eta jendeak askotan marroi bezala hartzen duela instituzio udalgintza herrigintzarako aukera beharrean. Oso ongi. Eskerrik asko. Raulek liburuan zorrotz heltzen dio kooperatibigintzari. Berak hala dio. Es incomprensible desde una perspectiva de izquierdas dejar fuera del análisis una práctica solidaria de tanto calado
y tan escasa y única en el mundo empresarial. Joseba, ekonomilaria dugu, zer deritzozu honen bueltan? Ba, kooperatibismoak baditu bere kontraesanak, eta, bueno, ni uste kontraesan horietat edo akatsak, edo desbiazioak, edo erronkak. Ze azken batean kooperatibigintza bera ere kontziente da dituen kontraesan eta erronka horietaz, ez? Bat izan daiteke, ba, printzipio kooperatiboak, 10 printzipio kooperatiboak lausotu edo batzuk ahaztu egin direla, edo ahuldu egin direla, enpresa kapitalista bezala funtzionatzen dutela, sindikatuen ez dakit aurkakoak edo behintzat harremanak egokiak ez dituztela, elite teknokrata bat egon daitekela, burokrazia eta bar, eta bar. Neri asko gustatzen zait Raulek egiten duen nabardura bat, ze bere parrafo hirugarrenean esaten duena da las contradicciones de la economía social, ez kooperatibintza bakarrik, en un entorno kapitalista. Eta batzutan azten dugu nun gauden. Eta kritika egiterakoan kritika asko irutzen zaizkit gratuituak direla eta neurri batetan errealitatetik kanpo kokatzen direla. Eta horren abide bat jarriko dut, Fagor Electrodomésticos. Horren dela urte batzuk itxi den enpresa. Fagor Electrodomésticos izan zen kooperatibintzan, bueno, MCC marruan, lehenengo sortu zen kooperatiba, 1956, 1959, Taller Zurgor, gero kooperatiba bihurtu zen, eta hor hasi zen Mondragoneko esperientzia guztia. Fagor Electrodomésticos eri asko kritikatu zaio, baina Fagor Electrodomésticok eduki ditu 2500 langile baino gehiago uste dut Hego Euskal Herrian. Fagor Electrodomésticos kooperatiba bat izan ez balitz, segurazki 500 lanpostu besterik ez zituen izango. Zergatik, deslokalizatuko zituelako produkzioko fase pila bat. Eta hemen bakarrik mantenduko zuen, ba, balio erantzi altuko aktibitateak. Logistika, komertzializazioa, diseinuak, berrikuntza, gestio orokorra, eta barta, matriza bakarrik. Baina kooperatiba zen denez, bere izaeragatik eta bere naturalezagatik, ja berez, bere helburua da lanpostuak hemen mantentzea. Zergatik, langile jabea direlako. Orduan, formula kooperatiba berez ekartzen duena da errotzea lurraldeari endogenoa bihurtzea eta bueno, lanpostuak mantentzea. Orduan, neurri horretan nik uste baloratu behar dugula akats guztien gainetik faktore hori. Eta horretik da oso garrantzitsua kooperatibismoa. Bigarrena, enpresa desagertu zenean 2000 lanpostu langabezira joan ziren iaia, ustez. Katara batzuk, 1911 uste, gutxi gora beragatu zila, batzuk prejubilazioekin, indemnizazioekin konpondu egin zuten, bezazuk Katara joan ziren, baina 500 langile rekolokatuak izan ziren beste kooperatiba batzuetan, sozio bezala. Eta beste 750 rekolokatuak izan ziren baita ere beste kooperatiba batzuetan, baina, oraindik ez dira sozio, baina daukate estabilidadea. Orduan, kooperatibismoa beraren barruan lantzen dituen elkartasun dinamikak nire ustez balorean jarri behar direla, dauden akatsi guztiekin, baina nire galdera, ze talde industrial kapitalistak egingo luke hori. Hau da, 1200 lanpostu berlokatu, eta lehenago beste 500, oza, itxi baino lehenago beste 500, errokolokatu beste kooperatibismoen artean. Gainera, nire ustez, bueno, ekonomia soziala ez daukarri kooperatibismoa, dauzkagu errealitate anitzak Hego Euskal Herrian, hor dago REAS sarea, badaude beste espresi batzu kooperatiboak, baina aipatuko nituzke kooperatibismoak izan dituen bi virtualitate, nire ustez. Bat, Mondragoneko esperientzia, Jaurlaritzako eta inkluso Nafarroko industria saietarako inspiradorea izan da, eta politika industriala eta berrikuntzarako politika gauzatu alizateko iturria eta sustatzailea izan da. Neurri batetan, gu daukagu politika industriala kritikatu daiteke, baina nire ustez daukagu orube bat balorean jarri behar dana, eta da, gu daukagula
politika industrialista bat, daukagula burgesia industrialista bat neurri batetan, eta daukagula kultura industrialista bat. Eta kontuz, ze 80. hamarkadan PNV-ek ez zuen industriaren gandik apostu egiten, bezik eta apostu egiten zuen zerbitzuak, zerbitzuen ekonomian gaude, zerbitzuen gizartean gaude, bai? Eta momentu batetan, hori zuzendu egiten da, politika industrial bat egiten hasi egintzena, Madridetik esaten zenean, la mejor politika industrial es la que no existe. Eta hemen aldiz, eraikitzen joan da, politika industrial bat kritikagarria dena, akatsak dituena, klientelismoa duena, nahi zuten guztia, baina oru bat da, eta hortikan eraiki daiteke. Bigarren kontu bat, hemen sortu da, bai erkidego autonomikoan eta bai Nafarroa garaian, eztabaida bat eman da alderdi politiko guztiekin eta beste eragile sozial eta enpresariale batzuekin enpresa eredu berrien inguruan. Eta hor planteatzen da, ze ona den ekonomia batentzako, inkluso lehiakortasunerako, langilegoak parte hartzea, bai kudeaketan, bai mozkinetan, eta bai jabegoan. Eta hori kooperatibismoak emandako, kooperatibismoaren segida bada, neurri batetan. Eta hori onartu dute alderdi politiko guztiek, gero ikusiko dugu zertan gauzatzen den. Bai? Eta gero, hegemonia edo kontrahegemonia zitze egiten ari garela... Ba, tarte gutxi duzu. Bai, bai, esaldi bat bakarrik. Esaldi bat bakarrik. Eta da, kooperatibismoa bintzat diskurtsoetan ideia hegemonikoa da. Hori irabazitza. Badakizute bere programa elektoralean nork hitz egiten duen gehien kooperatibismoaren inguruan eta nork bultzatzen duen bintzat hitzetan? Alderdi popularra. Hori irabazita daukau. Gauzatzen ez da gauzatzen da, gero ezetan gauzatuko den, ez? Baina bera da gehien hitz egiten duena kooperatibismoaren inguruan, eta positiboki. Eskerrik asko. Euskal Herrian altxor bat dugu, eta da esperientzia haunitz ditugula. Batzuk kolektiboak, beste batzuk individualagoak. Quizás solo es cuestión de reconocerse y confiar un poco más. Nola jarraituko dugu asmatzen, Mikel? Me interesa huir de la autocomplacencia, pero sí que creo que la tesis ahí de Raúl acierta totalmente a hablar del gran potencial del movimiento social que existe en Euskal Herria. Mejor dicho, personalmente es lo que creo. Ahí toda nuestra potencialidad está ahí. Decía el intelectual venezolano Simón Rodríguez que inventamos o erramos. Pero en el movimiento social parece que no nos dejan inventar. En el movimiento tecnológico, científico, de todo, sí. En el movimiento social estamos continuamente, cada vez que se hace una cosa, nosotros mismos nos autocensuramos, decimos esto no ha salido bien, no sé qué, no sé cuánto, ¿no? Y ahí me preocupa eso, ¿no? Tenemos que, cuando hay gente con cierta capacidad para hacer cosas y aunque no salgan bien, hay que estar detrás, hay que estar de colchón social. Si no salgo bien, se estira el error y avanzaremos en otro momento. Pero todo el rato tenemos que estar inventando. No hay cambio social, como no hay cambio en ninguna otra parte científica, academia, si no estás continuamente experimentando, inventando. Y esto es fundamental. Pero dentro también del texto que me habéis incluido, hay como también bastantes preguntas, me interesa un tema que es el cotidiano, ¿no? Y el cotidiano, comienzo con una reflexión, ¿no? Una pregunta entre todos, ¿no? Pero a mí siempre me ocurre,
en lo cotidiano, ¿qué nos diferencia a nosotros, la izquierda abertzale, el vecino de la izquierda abertzale con el vecino del PNV? ¿Que vamos a una mani? ¿Qué nos diferencia sustancialmente en nuestro consumo, en nuestras formas de vida, en nuestras formas de donde veamos con los niños, etcétera, etcétera? ¿Qué nos diferencia? Y en este sentido quiero hacer una reflexión porque creo que la identidad de nuestro pueblo o de un pueblo no es una seña estática. Hay una identidad fósil que está ahí, somos un pueblo, tenemos nuestro el euskera, tenemos una serie de... Pero no es un elemento estático. Se mueve y cambia cotidianamente. Se contamina muchas veces y se perfecciona todos los días. Entonces, según el rastro que estemos haciendo ahora, esa será nuestra identidad futura. Según cómo construyamos ahora, esa será nuestra identidad futura. Por eso, según los valores negativos o positivos, el ADN o la identidad de nuestro pueblo así se manifestará. Un pueblo, pensar esto, hace todos los días una parte de su identidad. Una parte de su identidad. Como sabéis, esto hace tiempo está, el camino es la meta. Hay que hacer camino, hay que construir bien el camino. Y eso hará que la meta sea suficientemente hermosa o no. Desde mi punto de vista, debemos desertar del poder existente para crear la república del bien común desde una lucha creación. No solamente hace falta denuncia, lucha contra hace falta. Lucha sensibilización hace falta, pero hace falta crear. Tenemos que empezar a crear cosas. Esa economía social que tú planteas, aunque nos equivoquemos y aunque se equivocara a favor. Es igual, pero hay que crear, hay que empezar. Muchas veces, cuando es muy grande, por ejemplo, una empresa, ¿qué le ocurre? Pues que se le va de las manos, se nos va todo el mundo. Bueno, en ese sentido, quiero decir que hace falta ir creando. Y en ese sentido, lo que hacemos es, se destruye lo existente, porque cuando tú creas, igual que en la desobediencia civil, cuando desobedeces, estás obedeciendo a otro espacio. Yo desobedezco al sistema, obedezco a los derechos humanos. Desobedezco cuando hago un planteamiento político determinado o hacen un planteamiento determinado, obedezco a otro sistema, progresista, a otro sistema. O sea, cuando, es estar destruyendo, pero a la vez estar construyendo continuamente país. Muy es hacer... Miquel. Igual construimos luego. Ya, maitu da. Vale. La urbildu nahi duzu zerbait. Ez bakarrik. Es hacer de la resistencia no un discurso, sino una experiencia. Y si me dejas un momentito, un segundo, la militancia, que también pone ahí un momentito y es un segundo. La resistencia imprime dureza, nos cierra, cierra filas. Pero la resistencia unido a la flexibilidad libera. Tenemos que resistir, saber cuál es el enemigo, pero ser terriblemente flexibles. Esto nos va a liberar. Es una ductilidad que en cierta forma se comporta con una vitalidad frente a la tensión. La resistencia es tensión, la flexibilidad lo que hace justamente es que te libera la tensión. Tenemos que ser terriblemente, internamente, terriblemente iconoclastas en nuestro debate, ahora en este debate, y divertidos a nivel exterior. Tenemos que llevar a nuestro pueblo formas divertidas de hacer las cosas. Bueno, eta sortu, eta ez sortu alderdia, baizik, eta sortu, ari gara hemen, eta ze etorkizuna izango dugu. Badugu begiradarik, Raulek honela labur biltzen du bere liburuan. Asumir posiciones antagónicas, evitando a su vez ese radicalismo verbal que suele llevar a la soledad ilustrada. Sarai, zer diozu honen bueltan?
Ba, egia esan, irakurri duzun esaldi horrekin, badakit testu inguruan kokatu behar dela eta agian ez da terminologikoa gehiago dela, ados egon naiteke eta ez. Uste dut esaldi horrek planteatzen duena da, erradikalismo berbal horrek jendartetik isolatzera gara matzala. Uste dut ez duela zertan. Erradikalismo berbalak edo diskurtso erradikalek isolatuta utziko gaituzte da jendartetik aldenduko gaituzte baldin eta diskurtso horiek eraik errealitate abstraitu batetik planteatzen badira edo hortik eraikitzen badira. Edo praktika ez eraginkor edo ez egoki batzuen ondorio baldin badira diskurtso erradikal horiek. Erradikala niretzat zuzena, zorrotza, argia eta ambiziozkoa da. Eta uste dut Ezker Abertzalearen diskurtsoak erradikala beharko lukela izan. Kontrara, ez baldin bagara uste dugunaz eta kritikatzen dugunaz zuzenak, zorrotzak, argiak eta ambiziozkoak, kontrara uste dut arrisku bat existitzen dela konformismoan edo eta moderazio politikoan erortzeko. Arrisku bat existitzen da, pentsatzen duguna sarri ezin dugulako esan nahi dugulako, baina jendea gurekin eraman nahi dugunez esaten ez dugulako, uste dut hor existitzen dela utxune bat, eta ezin garela trampa horretan erori. Uste dut akats larria litzatekela gure zerumuga argi eta garbi ez kokatzea, uste dugulako horrek jendea beldurtzen duela, ez? Lehen esan dut sistema kapitalista eta patriarkarrari kritikak eskutik lotuta alternatiba proposamen bat eraman behar duela. Berdin, uste dut diskurtso batek edo diskurtso erradikal batek eskutik lotuta eraman beharko lukeela praktika bat eta diskurtso bat bere horretan praktikari gabe horrek bai garamatzala isolatzera eta aldentzera. Praktikari lotuta balego eta praktika hori egokia balitz ez dut uste horrela denik eta azpimarratzen dut ez dut nahi gaizki ulertzerik guzti honek. Uste dut diskurtso erradikal bat, zuzen bat eta zorrotz bat behar dugula, baina praktika bati lotu eta praktika hori jendearen beharrei erantzuteko prestatu egon behar dela eta jendea horretara biltzeko. Horretarako argi izan behar dugu bai diskurtso horretan zer den esaten duguna eta garai bakoitzean zein den helburua edo zerumuga zehatz hori arriskua existitzen delako bai jendeak beldurtzeko esaten dugun horretaz eta aldentzeko. Nola uste dudan egin beharko litzakela hori diskurtsoa eta praktika bateratu eta praktika horretan herria guregana batu ideia hegemoniko horien aurka borrokara batzeko. Uste dut horretan gakoa lehen esan dudan bezala gugan dagoela, militantzia kultura berrian dagoela, eta hainbeste aldiz, eta hainbeste urtetan errepikatu den txinaurri lan horretan dagoela gakoa. Esaten dugun erantz, norabide hori markatzeko, praktika horretan gu egon behar gara kalean, eta eskuz lanean jendearekin. Proiektuetan ezagutu behar dugulako jendea, proiektuetan edo elkarlanean eta harreman horretan jendearen behar urgente horietaz ere gu ere kontziente izan behar garela, ez guk uste dugunaz bakarrik baizik eta jendearen bizitzak eskatzen duenari ere ekarpena egin behar diogulako. Eta uste dut horretan gakoa dagoela militanteak egunerokoan kalean eta proiektuetan jendearen beharrekin eta jendearekin zuzenean harremantzean. Lehen botatako ideia bera hortaz uste dut gakoa, txinaurri lana bai da, baina jarri behar gara, pentsatzen barik ezin gara elite intelektual batean bilakatu, ipini behar gara kalean eta jendearekin zuzenean lanean, eta ausartu behar gara, eta pausuak eman behar ditugu, behar izan urgente horien bitartez luzeagorako diren beharrak ere maiganean ipini, eta jendea gurekin batera zerumugarantz, aurrera pausuak emoteko. Horrekin batera eta diskurtso erradikal horren aritik, uste dut ere beharrezkoa dela, oinarrizko praktika edo proiektu ez harago, gai izan behar garela gure kabuz proiektu
apurtzaileagoak ere maiganean jartzeko. Tentsio bat beharrezkoa delako, ez, hau da eskatzen duguna, hau da egiten duguna, baina bueno, aurrera joan behar gara, osea, tentsio hori beharrezkoa dela mantentzea egunerokoan eta kalean horrek eramango gaituelako aurrerantz, aurrera bidera. Bueno, ta azken txanda irekiko dugu, orain bai labur, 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 zen argi gelditu da gogotsu zaudetela hitz egiteko, azpimarratu nahi duzuen ideia edo gogoeta bat botatzeko aukera izango duzue. Raul, zurekin hasiko gara eta gero buelta egingo dugu. No, bueno, yo quisiera, quizás insistir un poco en lo que creo que varios mencionaron, de cómo interpretar entre la autocrítica o cómo moverse entre la autocrítica necesaria y la autoplacencia, ¿no? Yo creo que hay que tener en cuenta que estamos evidentemente en una situación de batalla de relatos, ¿no? Y no solamente histórico sobre la violencia, sino en general si vale la pena plantear alternativas y si son viables alternativas de sociedad. Y en ese marco yo creo que es a veces muy complicado cómo argumentar, ¿no? Porque ahora, por ejemplo, al entrar estaba discutiendo con un amigo, o estábamos conversando brevemente sobre si estamos en una situación mucho peor que hace, por ejemplo, 20 o 30 años. Y por un lado, evidentemente, parece que sí, por otro lado, también se podría cuestionar, porque si tú ves la trayectoria de los países donde el socialismo debía llegar a través de la toma de poder de gobierno y de Estado, también vemos que la construcción de sociedad alternativa no fue muy sostenible, ¿no? O sea, en ese sentido yo creo que hay que tratar de tener un relato que evidencia que aquí no ha habido derrota, ¿no? Y no tanto en el tema de la violencia y de la lucha armada, sino en cuanto a construcción de sociedad y alternativas y propuestas de alternativas, yo creo que no ha habido derrota y hay lo que ya he insistido, ¿no?, varias veces, que hay un tejido todavía muy rico. Y a pesar de que seguramente hay muchas razones de autocriticarse, pero también hay muchísimas razones por resaltar lo que se ha hecho bien, y es necesario también porque necesitas generar también cierto optimismo, ¿no? O sea, es un poco, si generas ilusiones falsas, te ocurre lo que ahora estamos viviendo con Podemos, ¿no? Han generado muchísimas ilusiones y todo se desinfla. Claro que eso está mal, pero también es mal siempre llegar, ¿no?, está peor que antes y más difícil, no sé, porque claro, además tampoco es tan cierto, ¿no? O sea, muchísimas cosas que se han construido y quizás incluso son más fáciles. Eso es lo uno. Entonces, yo creo que es también necesario, pues ese, lo que decía Gramsci, ¿no?, optimista de corazón, no sé cómo es la traducción en castellano, pero más o menos así, optimista de corazón, pesimista de la razón, o sea, mantener una mente escéptica, pero siempre con un optimismo y con ganas que contagian, ¿no? Yo creo que es muy importante, más sobre todo hoy. Lo otro, lo que quería decir es qué papel tiene la izquierda en eso, ¿no? Yo siempre he sido muy más libertario que leninista, más marxista libertario que leninista, quizás podría decir. En ese sentido, siempre he pensado que el protagonismo debe estar abajo, ¿no? En ese sentido, yo diría que un proyecto revolucionario siempre es un proyecto transformador visto de abajo, pensado de abajo y actuado desde abajo. Y nunca es un proyecto deconstruido desde la dirección de un Estado. Yo creo que por eso han fracasado los Estados socialistas. Pensarlo desde abajo y confiar en el protagonismo de los muchos, de las multitudes, de las gentes, de los tejidos sociales. En ese sentido estoy plenamente identificado con lo que creo que tú mencionaste antes. Pero por el otro lado también creo que tampoco hay que subestimar el papel de los partidos, de las organizaciones políticas, por lo menos en algunos momentos excepcionales, y lo vemos ahora en Cataluña. Yo creo que en Cataluña nos damos cuenta, y lo digo como antivanguardista, que siempre, como he dicho, he sido antileninista, pero o casi siempre, pero hubo una fase breve.
Pero creo que en ese momento en Cataluña lo que falta es una vanguardia que asuma y diga, no, no, el proceso o la salida es por ahí. Y hay que coger el camino ahora y, bueno, súmanse, ¿no? Yo creo que eso es lo que falta. Entonces ahí vemos que también debe ser un papel o una relación dialéctica, ¿no? No hay que decir que el partido político o la organización política como tal es negativa, que el protagonismo siempre tiene que estar con los muchos, porque a veces también es muy positivo tener ese referente que articula un proyecto. En ese sentido, pues, mantenerse abierto para los tiempos que vienen y confiar de que pueden mejorar. Sarai? Nik txanda ireki batean hainbeste gauza esateko aukera izan da, isli geratzen naizen horietakoa naiz, baina tira. Uste dut labur eta nire hitzartzeriak etorkizunari begirakoak edo aurrera bidei lotutakoak izan da, uste dut etorkizunera begira gakoa dagoela boterea eskuratzean, boterea eraikitzean eta boterea lehiatzean. Uste dut herri bezala boterea eraiki behar dugula. Gure bizitza ekonomiko, sozial, politiko eta kulturalaren gaineko erabakiak hartzen hasi behar garela eta erabaki horiek gauzatzeko bitartekoak sortzen eta horretan aurrera egiten. Gaitasun horri deitzen diogu, ez? Herri boterea bera eraikitzea. Logika hemendik aurrera izan beharko litzateke eskatu beharrean hartu eta geuk egin eta aurrera egin. Eta atzarekin seinalatzen ibili beharrean gorputzarekin joan eta kolpea hartu, ez, eta muga horretan lehiatu, ereduen arteko talka bat sortu, talka hori seinalatu beharrean, eta horretarako gakoak errepikatzen ditut. Erabakiak hartu eta erabaki horiek egikaritu edo gauzatzea. Horretarako gure beharren eta deziren nola ez arabera antolatzea, babes guzti hori erabakiak hartu gauzatzeko eta antolakuntza espazio horretan orainak kudeatu eta etorkizunean gertatu daitezkeenak aurre ikustea eta horretarako babes sare oso bat eraikitzea gurea defendatzeko. Horri deitzen diogu boterea eraikitza eta uste dut hori dela bidea herria eraikitzen joateko eta prozesua nolakotzen joateko. Bai, nintzen nairekian, labur azpimarratu nahiko nuke, ba, ez da baidatik, bai da fazera pasatzeko ausarri izan behar dugula, ez? Bai da posible Euskal Herria euskaldun batean bizitzea, egian ikusi da, gurainen ikusi da, bai da posible, mila gautza dira posible, ez? Elikadura buru jabetza eta ekonomia sozial eraldatzailea lortzea, hor dago errigora, hor dago labore, gaur hemen hogei proiektu ezberdin ikusi ditugu, bakoitza gure herrian bestain beste ezagutzeko aukera izango dugu, eta iruditzen zait guzti hori lortu baldin bada, badela ere egin batean, hasiera nion bezala, ez? Ezkerra bertzaleak apustu bat egin duelako izan norbanako bezala edo eragile gisa. Eta gogoeta bat itzi nahiko nukerra zintzilik bakoitzak bere buruari eragin dizaion, eta zenbat jende dagoen ezkerra bertzaleko oinarri sozialean, eta oinarri sozialetik arago ere bai, gure proiektuarekin bat egin dezakena, ea hori inoiz pentsatu aldugun, ez? Noraino iritzi gaitezkeen. Gaur hemen 200 gaude, baina uste dut askotan gure inguruan dagoen jendea antolatuta ez dagoena nagusiki, ba pizkatxo bat ahaztuta izten dugula eta ondorioz indarra ere bai hor galtzen dugula. Eta ba bueno, herri mugimenduko izateak badauka, ez? Ba askotan ba turismoa egin beharra eta espetxe turismoa ere baita esaldi batekin bukatu nahiko nuke harreta dituzialako eta Espainian bizita bat egitera ninduela topatu nuen izaldi bat da. Creer es crear, uste dut dena esaten duela horrek, sinistea egitea dela. Bueno, nire aldetik pixka eta aurreko interbentzioak izteko, ze gauza batzuk geratu zaizkit,
Bat, borroka moldeen inguruan, nik uste dut funtsezkoena eta garrantzitsuena ahaztu egiten dugula beti. Eta da, guk eraikuntzarekin, hitzarekin definitzen duguna. Guk, edo Ezker Abertzalea, edo ikuso, zabalagoa, herri mugimendua, ez da alternatiba propositibo bat, edo alternatiba mobilizatzaile bat, eta eraiki egiten dugu, sortu egiten dugu. Egitasmo ukigarriak, ikusgarriak sortzen ditugu. Bai udalbiltza, bai garapen endogenoan, bai kontsumo sareak sortuz, hor daude ikastolak, kooperatibintzak, hor daude adibide pila bat. Bigarrenik, kooperatibismoarekin lotzen. Askotan sozialismoaren edo gizarte kapitalistaren eraikuntza sortzeko hitz egiten da beti edo zentratzen da boterearen eskuraketan. Nik uste dut momentu horretarako gauzak eta oinarriak, materialak eta proiektuak eta alternatibak eraiki egin behar dira. Kooperatibismoa horretarako aukera ematen du baita ere. Hirugarrena, segurtasunaren kontuarekin. A ber, neri individualismoaz eta konsumismoaz hitz egiten dugunean, niko goratzen naiz 1980-ean. 1980-ko testuak irakurtzen balin badituzue, ja horretaz hitz egiten zen. Eta horre esaten zena egia izan balitz, momentu honetan ez genuneke hemen. Zer dena individualista izango litzateke, dena konsumista izango litzateke, dena hankaz gora egongo litzateke. Eta hori ja esaten zen, baina nik uste dut gauza hori dialektikoa dila eta egiten diren afirmazio batzu nik uste dut ez diala egiak. Bai? Ez naiz luzateko. Azkenik, badago independentzia helburu liburuan, badago nire asko gustatu zitzaidan Andoni Olariagaren testuan, eta berdak esaten zen eskema zaharkituak edo lehengo eskemak eskemetatik askatu egin behar garela. Askatu egin behar garela, daukagun potentzialtasun kreatiboa garatu ahal izateko. Bai? Niotan ados nago, baina nik uste Ezker Abertzalearen trajektoriaren irakasgai batzuk presente eduki behar ditugula. Eta nik, markatu, 8 ditut, baina 4 esaten izango dut. Lehenengo izango zen, indar metaketaren obsesioa. 80. hamarkadan, 80. hamarkadan. Nik uste momentu honetan, adibidez, gazte mugimenduak hartu beharko lukeela 80. hamarkadako, hasierako uste dela, jarraire 5. kongresuaren ponentzia eta irakurri. Eta zabaldu leku guztietara. Eta hor, obsesio badago indarmetaketaren inguruan. Aztertuko beharko litzateke Gasteizen zer gertatu den, ez? Osea, bizi negozietatik zip, ja, pasatu gara. Hori, sekulako saltoa da. Nola egin dute? Batzuekin, osea, lehen presoen aldeko mobilizazio garrantzitsuna Gasteizen ematen ziren. Nola egin dute? Beraiek esaten dute, sareak sektarismoa alde batetara utziz, pentsatuz, vanguardismoa alde batetara utziz, sareak sortuz, erreferentziak sortuz, eta bar, eta bar. Herri batasuna, bere garaian, arroki esaten zuen, herri batasunan daude burgesa, sozialdemokratak, anarkistak, komunistak, leninistak, maoistak, trotskistak, denak zeuden hor, enpresariak eta ere bai. Gare haietan, apaiz batek, ez dakit bakarra zen, herri batasuneko mitinak ematen zituen. Nik uste gaur momentu honetan hori ez genukela onartuko. Eta nire zalantza da, bueno, nire uste eta onartzeko dala hori. Nola gauden eta nola ikusten ditugun. Bai? Nire uste lehen asko zere zabalagoa ginela eta hori, hori. Bigarrena, lehentasuna proiektu politikoa da. Lehentasuna ez da errepresioa aurre egitea. Ez da inoiz izan eta beti izan da proiektu politikoa. Hirugarrena, nik mendiaren metaforarekin lotzen dut. Mendira igotzeko, norbait fuerte balin badago, anetora igotzen nahi balin badezu, eta atzean balin badituzu 4 pertsona askoz ere ahulagoak direla, zuk ezin dezakezu korrika joan. Ezin dezakezu beraienekin bakarrik itxaroten egun. Zer egiten duzu? Ibiltzen zera, aurreratzen zera 20 metro, eta handikan animatzen dituzu, gero 20 metro. Oso garrantzitsua da, vanguardia eta gizartearen perspektiba pentsamendua interpretatzen jakitea, vanguardismoa sortzeko, aldentzi hori sortzeko, ez azkarregi joategatik, pentsatuz denek gizartea pentsatzen duela egu bezala eta dukala kontzientzia maila berdina, ez, ajustatu egin behar da.
bai? Bueno, gero, mota guztietako espresio sozialetan murgiltzea, nahiago izan dugu lokaztu proposamen teoriko perfektua izateari itxaron gabe, maratoiaren metafora erabili dugu esprintarena baino, pertsonen eta herrien demorak ezberdina direlako, heterodoxia nahiago izan dugu eta praktikatu dugu, ortodoxia baino, praktikaren bitartez eraiki dugu praxia, eta gero, bolondrez lana, konpromezua, injustizia, zapalduekiko sentsibilitatea, zintzutasuna gure ikurrak izan dira. Baita ere, sektarismoa, malgutasuneza, egoskorkeria, abanguardismoa, mesianismoa, itxikeria, arrokeria, eta ere bai. Baina besteak ere izan dira. Eta nik uste horretan saiatu behar begura. Guk, daukagu sekulako potentziala, eta potentzial hori askatu egin behar dugu. Neurri batetan, atzeko eskemak ahaztuz, batzuk berregokituz, eta batez ere berriak sortuz. Baina uste zor dagoela erronka garrantzitsuena. Eta barkatu luzatzatik. Ironizábamos en las jornadas ecosocialistas de Bilbao que posiblemente el colapso ecológico nos cogería haciendo una reunión sobre el colapso. Es decir, que esto es una cuestión que así muchas veces nos pasa, estamos más habituados a la retórica que a los actos. Y creo que no se entiende muchas veces el tema de la desobediencia, pero pondré, no podemos seguir viviendo en esa mala fe sartreana que, donde el ser humano niega su propia libertad. Somos libres también para desobedecerles, para hacer cosas nuevas, para crear cosas nuevas. Y eso es desobedecer, aunque creamos que no. No es desobedecer solamente a una ley. Nosotros, por ejemplo, practicamos en Lurralde Azkea la desobediencia a los hábitos. Es ir poco a poco saliendo de los hábitos, de sus paradigmas, para ir creando unos nuevos. Por nuestra propia actitud, por nuestra propia cotidianidad. Es verdad que todo no depende de nosotros. Pero es hermosa, de verdad, empodera a cada persona. Es hermosa la tarea de ser sincero con nosotros mismos. No podemos decir, este banco es un monstruo, y estar alimentando todo el rato a los bancos. Hay que saber salir de ahí, poco a poco. Subiendo las escaleras una a una, no de 100 en 100, pero una a una. Sabiendo que son esos objetivos y poco a poco ir saliendo. Si esto lo hacemos individualmente, tendrá un interés hippie, lo que sea, pero si lo comunizamos, si lo colectivizamos todos, si hacemos todos los mismos, si nos pasamos a bancas éticas todos, ¿qué estaría pasando? Estaríamos construyendo poco a poco, desde abajo, un poder diferente, una forma diferente de construir el país. He de decir una cosa porque me pone un poco de los nervios. La paz no es la ausencia de violencia, que también... es la ausencia de explotación. Y eso tenerlo claro. No es exclusivamente la ausencia de violencia. Es importante también para mí caminar más allá de lo reglado. No ir a lo imposible, pero sí caminar más allá de lo reglado. Más de lo que nos imponen. Es afinar lo que somos, es hacernos mejores personas. Es un movimiento continuo contra el inmovilismo, y el inmovilismo es parte, estar inmóvil es parte de no cambiar, porque el cambio es siempre movimiento. Quiero decir una cosa que también me interesa, que es decir que ellos no nos atrapan solamente por el trabajo, ya sabéis, por el consumo, por la vida emocional, etcétera, etcétera. Y muchas veces siempre echamos, vamos a decir, el enemigo siempre lo situamos en el capitalismo, en la policía, en el sistema, etcétera, etcétera, que es verdad. Pero tenemos que darnos cuenta que el bicho también vive en nuestras entrañas. Y no es algo que lo puedes hacer cortar como un apéndice, ¡pum!, sino que es molecular. Es molecular. Nos pasa mucho a nosotros con el tema también del machismo, nos cuesta, es molecular, no lo podemos quitar de repente, es algo cultural. Y eso tenemos que ir limpiando poco a poco.
individualmente y lo bueno es que sea colectivamente, todos, limpiándonos poco a poco. Tengo que decir una cosa, porque me conocéis algunos, que si una acción política, aunque intelectualmente sea inmaculada, si es aburrida, no sirve. Si hacemos un pueblo aburrido, no sirve. Si hacemos algo en nuestra política por ser templada, por intentar contentar a nuestros extremos, algo templado, caeremos en la indiferencia. Y la indiferencia es parte, para mí por lo menos es parte, de no hacer el cambio. La indiferencia, cuando caemos en la indiferencia hay que tener mucho cuidado en ello. Cuando estás en el templado, generalmente no creas nervio social. Y para los cambios sociales precisas de nervio social. Precisas ver enemigo, por una parte, construir y crear emociones en la gente. Acabo diciendo, la vida son 5 minutos, sobre todo algunos que están por aquí, que somos mayores, y a la gente joven, que disfrutéis a tope sin explotar a nadie. Esto es el buen vivir. Hay que pasar por la vida bien, pero colectivamente. Tenemos que pasar por la vida bien colectivamente. Y hoy es un día para pasarla bien. Salgamos a la calle y repartamos por nuestro pueblo semillas y balas desobedientes. Osasuna. Bueno, ba, gaur argi geratu da begirada anitz ditugula. Anitza dela ezkera bertzalea eta anitza dela ere herrigintza. Goizean hainbat proiekturen bueltan eta gaur hainbat hemen hainbat iritziren bueltan. Begiradak eraman gaitu asmatzera eta hala dio Raulen liburuaren tituloa eta espero dezagun begiradak asmatzen jarraitzen laguntzea. Az gaitezen ba aro berri honetako begirada guztion artean zabaltzen eta eraikitzen. Eskerrik asko.